Ostirala eta gaurkoan magazinean Peio Oria elkarrizketatuko dugu, bera AMT-ko Nafarroako arduraduna da eta hizlari aproposa solasteko Nafarroan urte honetan izan dugun uda berezi horretaz, bero olatuaz, suteak eta ur eskasia eta ur uhaldeak ere bai, denetatik egon da. Eta Peio Oriarekin erran bezala, hizketalditxo sakon bat egingo dugu gai hori pixket hobe ulertzeko eta aklaratzeko. Baina has gaitezen lehenik eta behin betiko edukiekin. Hasteko efemerideak. Abuztuaren 26an 1914an Julio Cortázar idazlea jaio zen Bruselan. 1942an erreakzio hegazkin britaniar batek Ozeano Atlantikoko joan etorriko bidaia egin zuen lehen aldiz. Eta 1983ko abuztuaren 26an Euskal Herrian inoiz izandako uholderik handienetarikoa gertatu zen, dozenaka lagun hil eta kalte ikaragarriak eragin zituena. 2002an, Baltasar Garzón epaileak bosteraino luza zitezkeen 3 urtez batasunaren aktibitate publiko nahiz pribatu guztiak debekatu zituen Espainiar estatuan. Ikus ditzagun ere egunkarien azalak. Diario de Noticiasen lerroburu nagusian, Volkswageneko batzordeak Landabengo industria plana lehenbailehen argitzeko eskatu dio zuzendaritzari. Volkswagenek jasotzen dituen Europako funtsak enplegua suntsitzeko ez erabiltzeko eskatu dio foru gobernuari. Eskatutako bi bilerak lantegiaren etorkizunaren inguruko kezka erakusten dute. Argazkian, bi emakume Gazteluko plazan dantzan eta izenburuan Iruña flamenkoa dantzatzen. Jaialdiak hiriburuko kaleetara eramango du musika. Berri gehiagotan, Nafarroako bandera erraldoia mahaiak esandakoa baino 78% garestiagoa da. Bere kostua 1.178 mila, barkatu. Bere kostua 178.000 euroraino igo da. Eta 0-3 urteko ikasturtea akordiorik gabe hasi da. Baita ere, baiezkoaren legea gehiengo zabalarekin ateratzen da aurrera. Eta azkenik, inbestiduraren gehiengoarekin onartu du Sánchezek aurrezki dekretua. Diario de Navarran lerroburu nagusian, bi sozietate publikotan gehiegizko kontratu finko berriak atzeman ditu interbentzio zerbitzuak. Nasuvinsak eta Trakasa Instrumentalek 2020an birjarpen tasa gainditu zuten. Gobernuaren auditorioak hautemandako ez betetzeen parte dira. Argazkian, Juan Villar kantaorra, Nono Reyes gitarran, Iruñeko udaletxeko balkoian, eta izenburuan, Iruñean flamenkoa entzuten da. Kantua hiriaren erdiguneko balkoietara itzultzen da flamenko on fire-rekin. Beste lerroburu batean, Osasun sailak Sodenako maskaren akordioa sinatu zuen, baina ez zuen bat bera ere erosi. Maria Chivitek barne kontrola goraipatu du eta Javier Esparzak uste du kasua izebergaren punta baino ez dela izan. Gara egunkarian lerroburu handi batean, Sánchezek aurrezki plana salbatu du euskal taldeen botoarekin. EH Bilduk azkenean Sánchezen lege dekretuaren alde bozkatu zuen Espainiako gobernuaren helburu klimatikoen goranzko berrikuspenaren truke. EAJk asteazkenean iragarri zuen bere babesa. Bertze lerroburu batean, tren batean esnatu zen emakumearen aurkako sexu erasoaren zantzuak daude. Argazkian, txupinerak eta alaitasun salbak txupineren hitzorduan jarri dute izenburu. Bertze berri batzuetan, Mexikon Ayotzinapa kasua amildegiaren ertzean. Egiaren komisioaren txostenak hutsune garrantzitsuak ditu, baina egia lortzeko urrats ukaezina dela aitortu dute. Berria egunkarian, lerroburuan, industriak ez du energia kontsumoa gehiago murrizteko tarterik ikusten. Ohartarazi dute Kolpez produkzioa mantsontzeak ondorio larriak sor ditzakeela Hego Euskal Herrian. EAJren eta EH Bilduren babesarekin energia aurrezteko lehen dekretua onartu dute Madrilen. Argazkian Rohingyiar komunitatea errezoan atzo Cox Bazarreko errefuxiatu gune batean, Bangladeshen. Izenburuan, Rohingyak etxera itzuli nahi eta ezin. 5 urte bete dira ia milioi bat rohingyak Myanmar utzi eta Bangladeseko erbestera ihes egin zutenetik. Segurtasun bermeak eskatu dituzte Myanmarrera itzultzeko. Bertze argazki batean, AP8 errepidea, 9 kilometroko ilarekin. Izenburuan, Irun auto-ilarek itotzeko zorian. AP8an kilometrotako ilarak izaten ari dira abuztuan eta autoek Irun hirira jotzen dute, Arretxeko gaineko irteera berria baliatuta. Lerroburu txikiago batzuetan, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian COVIDaren aurkako neurririk gabe hasiko dute ikasturtea. Eta Europako Batasunak ugaritu egin ditu Ekialde Hurbileko arma salmentak, sarri arauak urratuz. Akitzeko, Euskal Herria Irratia. Berri nagusian, Jose Mari Ustarrozen hitzak, klima aldaketaren aurrean inoiz baino laguntza gehiago behar dute artzainek. Uharte Arakilgo Aralar Mendi Elkarteak artzai eguneko egitarau osoa berreskuratuko du igande honetan. 54. edizioa izanen da eta bertan ohiko norgehiagokak eginen dira. Bertzeak bertze gazta onena saritzen duena edota artzain xakurren lehiaketa ikusgarria. Jose Mari Ustarrozekin mintzatu dire Euskal Herria Irratian. Baita ere, ikasturtea normaltasun osoz eta prebentzio, higiene eta segurtasun neurririk gabe hasiko da. Azken berri batean, Nafarroako gobernuak haur eskoletako langileen ordainsaria igotzea onartu du. Ikusi dezagun asteburuko eguraldia. Gaur ortzirala eguna ildo beretik hasi dugu, baina arratsaldean ostarteak irekiko dira. Ipar partean giroa motela izango da eta noizean behin zaparradak botako ditu, goizean batez ere. Arratsaldean hodeitza saretuz joango da. Hegoaldean hodeiak eta ostarteak ikusiko ditugu eta arratsaldea eguzkitsua izango da. Iparraldeko haizea ibiliko da, arratsaldean bizi eta maksimoak bertze koxka bat jaitsiko dira. Larunbatean orduek aurrera egin ahala urdinguneak nagusituko dira. Goizean goiz barnealdean lainoa sortuko da eta iparraldean behe-hodeien hondarrak agertuko dira. Goizean garbitzera egingo du eta eguerditik aurrera giroa oso eguzkitsua izango da, soilik erdi mailako hodei eta goi hodei batzuk eta hegoaldeko zenbait lekutan bero hodei batzuk agertuko dira. Tenperaturak gora egingo du eta maksimoak udakoak izango dira berriro. Ez du bero handirik egingo, ordea, arratsaldean ipar-ekialdeko haizea ibiliko da. Eta igandean tenperatura igo egingo da eta beroa egingo du. Hegoaldeko haizea ibiliko da eta maksimoek 30 graduak gaindituko dituzte denean. Erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko dira, baina giro oro har eguzkitsua izango da. Arratsalde gau partean bero hodeiak garatuko dira eta zaparrada trumoitsu batzuk bota ditzake. Arratsaldean kostaldera brisa sartuko da. Eta, denek bizi izan dugu, uda honetan, Nafarrok, sargoria, egia erran, lo falta ezin egona, euri urritasuna ere badakigu nola dauden, urtegiak, ez? Bero olatu bat, titular guztietan egon dena, baina hor ere badago hala ere beti, ez jakintasun punto bat, ez dakigu zehazki zer demonio gertatu den, eta pixket, asunto horiek zertxobait aklaratzeko ere aldaketa klimatikoaren, ikuspuntutik edo horri ere zentraltasuna emateko, erran bezala, A M T-ko Nafarroako arduradunarekin gaude, Pello Oriarekin. Arratsaldeon, Pello. Kaixo, arratsaldeon, Gorka. Mila esker etortzeagatik magazinera pixket, aklaratzeko gu, hobeki zer gertatu den, ez? Zer gertatu den uda honetan, zer gertatzen ari den, eta lehenik eta behin hoi, Pello, bero olatuan gaude oraindik, bero olatuak daude, nola da hau? Oraindik ez, baina hiru bero olatuak segidan gainera pairatu ditugu uda honetan. Bata ekainaren erdian, bestea uztailaren erdian eta hirugarren edo azkena abuztuaren lehenengo egunetan. Lehenengo bi oso oso intentsoak ziren, bai luzapenaren aldetik, baita ere, bueno, erregistratutako temperatura balioen aldetik. Bai. Baina ezin dugu erran, nolabait ere, bero olatu bat izan dela, ez? Bero olatuak, olatu hitzak dioen bezala, ez? Etortzen dira, kolpe bat bezala, baina gero joaten dira. Bai, gero joaten dira, irauten dituzte bakarrik egun batzuk, normalean 3 egun baino gehiagoko luzerapenarekin guk ja deitzen diogu bero olatua, baina 3 desberdinak izan ditugu. Bai. Bero olatua, ikuspuntu klimatiko edo atmosferiko batetik, ez dakit, fenomeno berezi bat da, erran nahi dut, etortzen da, de repente Saharatik holako haize bero bat eta horrek egiten du bero olatua, edo da, de repente, estadistikoki, temperaturak direla arrun altuak, eta orduen erraten dugu, bai, hau izan da bero olatu bat. Hori da. Biak batera ere Estadistikoki, bai, suertatu edo gertatu behar dute, gure klimaren udako ezaugarrienetako bat dira bero olatuak, errepikatzen dira modu natural batean. Kontua da, klima aldaketak, egiten ari dena da, halako muturreko fenomenoen probabilitatea handitzea. Hori da gakoa, bai. Bero olatuak, ez dira aurtengo fenomenoa beraz. Bertze urtetan Nafarroan ere izan ditugu bero Hori da, olatuak. bai, eguraldiaren ingurutik edo aldetik, zer gertatzen da, zuk esan duzun bezala, Afrikako iparraldean sortutako aire masak oso beroak direnak eta oso lehorrak direnak, eskala handiko haizeak bultzatuta gugana heltzen dira. Hori da, eguraldiaren gakoa. Hori, esan dudan bezala, gertatzen da, gertatu behar du, baina, behatzen ari garena zer da? Probabilitatea eta gero eta maizagoak bihurtu dira, eta batez ere, hedapenari buruz, igual duela hamarkada batzuk oso oso arraroa zen halako fenomenoak Europako iparraldean aurkitzea, eta gaur egun ez da, gaur egun ez da hain arraroa. Eta ikusi dugu adibidez nola, Erresuma Batuan edo Alemanian 40 graduko temperaturak pairatu dituzte hor, bai. Peio, nik pixka bat hobe ulertzeko aldaketa klimatikoarekin ze lotura izaten ahal duen, zentzu ikuspuntu hori, ez? Atmosferiko batetik, kausa zuzenetara joz. Zer erran nahi du? Saharan sortzen den, ez dakit, bero gehiago sortzen dela, nolabait ere, eta horregatik etortzen zaizkigula olatu gehiago. Bero gehiago ez, baina, klima aldaketak egiten duena da, halako eguraldi patroiak, sarriagoa agertzea eta, aire masa horiek nolabait esateko eta modu erraz, esateko, errazago dute gugana Gugana heltzeko, hori da gakoa, eh? Osea, eguraldi patroien aldaketak oso oso argiak dira eta klima aldaketak bultzatuta, bai. Beti entzuten dugu, badago populazioaren zati bat, ez? Erraten duena, ez, hau bizi guztia gertatu da. Bai, orain ari zarete alarmismo batean erortzen, baina ni oroitzen naiz, bero olatuak izan genituela, eta pues, uda da, beroa egin beharko du, zer da hau, ez? Bai. Ez dakit, Peio, datuen aldetik. Bai, datuen aldetik. Uda beroagoa izan dugu aurtengoa, bereziki beroa. Esaterako datu bat, emateko estatu mailan eta uda, ez da bukatu oraindik, baina, ez dago zalantzarik gaur, pairatutako bero olatuak okerrenak izan direla datuak ditugunetik, gutxienez pasa den mendeko, erditik aurrera. Eta, hau, izango litzateke aurtengo kontua, baina oso joera argia dago atzean. Eta, datuek ezin dute, gezurrik esan, eta, hor daude datuak, ditugunak eskuan, eta, azkenean zuk ikusten duzun Datuetan da hori oso oso tendentzia, tendentzia edo joera argia beroenetara edo eta, bueno, bero olatuen intentsitatea eta luzerapena eta hedapena handia izatea, bai. Claro, batzutan zalantza sortzen du, zeren erraten duzu, jo, 83an ere egon zen bero olatu bat ikaragarria. Eta erraten duzuna, ez? Azkenean ere holako fenomenoek badute bere probabilitatea berezkoa, ez? Aldaketa klimatikotik at. Gertatzen dena da orain gero eta maizago, ez? Gero eta Suertatzen ari direla. Hori da, gero eta maizago. Urtean zehar gero eta lehenago agertzen dira, hau oso oso importantea da. Normalean, gure kliman bero olatuak agertzen dira noiz? Uztailean eta abuztuan, baina kasu honetan aurten, ikusi dugu nola, ekainaren erdian kriston bero olatuak sufritu genuela, eta maiatzan ez zen teknikoki, bero olatu bat, baina, oso temperatura altuak izan genituen, entzuleek gogoratuko dute, maiatzaren, ez dakit, 10etik aurrera, maiatzaren 25 arte, gutxi gora behera, gertaera oso temperatura altuekin, bai. Eta, prezipitazioei dagokionez ere uda bereziki gogorra izaten ari da? Hori da, oso gogorra, batez ere, eta berriro ere maiatzaren, portaeraren kausa. Zergatik? Maiatza zen, datuak ditugula, hilabeterik, lehoerrena Nafarroa mailan, baina baita ere, penintsula mailan eta Europako, parte handia mailan. Eta hau, guk, badakigu, maiatzaren ura, altxorra da, bai? Bai. Vegetaziorako, uztarako, eta hemen Nafarroan, ez zuen, euri tantarik bota. Ekainaren lehenengo egunetan ildo berean jarraitu zuen eguraldiak, ez zuen euri tantarik bota, eta gero, oso uda lehorra gainera, bai, segidan. Azkenean zer ditugu? Lau segidako hilabeteak ia-ia prezipitaziorik gabe, bai. Claro, orai arte zula maiatzararena, ez? Ni pentsatzen ari naiz, gero ere galdetu behar nizun, Baztanen adibidez ikusi ditugula belai horiak, eta egia da, ez, udan ez duelako euririk egin, baina igual gakoetako bat da hori maiatzan, ez genituen izan euriak, eta hortatik, ez, orain, Nik uste dut idorte horiek. Baietz, bai, hor dago gakoa edo giltza. Normalean, udan zehar, erregistratutako euria gutxi gutxi da. Baztanen, nik uste dut, bai, Nafarroa mailan egoera larriena, aurkitzen dugula hor. Baztanen, Kantaurian, Pirinioko hainbat haranetan, hor, iturburuak lehor-lehorrak daude. Zorionez, pasa den astean eta, Lesaka eta Goizueta aldean uholdezko euriak, izan genituen, eta hor, baina bakarrik, txoko horretan, situazio edo egoera pixko bat, aldatu da, baina Pirinioan, ez? Pirinioan, euriak oso oso beharrezkoak dira momentu hauetan eta batez ere udazkenari begira, bai. Ze behartzen duzu, Pello? Baztanen eta holako Pirinioko eremuan bereziki, larria edo kaltegarria izaten ari dela, ez dakit, fenomeno aldaketa hau. Erriberan adibidez ez da, ez dakit, ez da hainbertze aldaketa sumatu igual. Baztanek izan duenarekin alderatuta? Kontua da, ur erregimena desberdina dela, eta, adibidez, Baztango klima nola da, euriak oso ongi banatuta daude urte osoan, bai? Ez bakarrik. Hori sufritzen dugu urte Bai, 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 bai. Eta aurten ez da, horrela izan. Eta Erriberako hainbat eremutan, ba, bueno, ohituta daude uraren falta, gutxienez, ba, udan zehar. Eta, bueno, hor baditugu Erriberan, ba, urtegiaren edo urtegien ura edota kanalen ura, eta hori oso importantea da, baina Nafarroako iparraldean ez da egoera bera, bai. Beraz, bereziki, igual eragin du, nik ez nuen pentsatzen hola, baina bereziki eragin du, bueno, ba, euri erregimen handiko tokietan, ez? Hori da. Egia da, euri gehiago egin duela ere, konparazioz, baino bere berezko klimarekiko, ba, hori da, eta, bueno, klima aldaketa hor atzean dago baita ere. Zergatik, ba, bueno, klima ereduek esaten digutena da, ba, bueno, halako lehorteen luzapena handitu eginen dela, ez bakarrik hemen Nafarroan, hau da, bueno, mundu osorako klima aldaketaren ondorio bat, bai. Pello, erraten duzun honen haritik ezaguna egin da justo, ba, Fernando Valladares, ba, CSICeko ikerlaria, biologoa uste dut dela. Bai. Eta berak erran du esaldi bat nahiko, bueno, ba, zabaldu dena, eta erraten zuen, aurtengo uda izango dela etorkizuneko, ba, akaso freskoenetako bat hau da, 2050an oroitzen dugunean urte hau errango dugu, bueno, uda hori ez zen hain gaizki egon. Bai. Hori posible da edo exagerazio puntu bat du? Nik uste dut, ba, adierazpen edo esaldi hori testu ingurutik atera dela. Zergatik, ba, bueno, mundu mailan globalki, batez besteko temperatura balioa kontuan hartuta, ba, bueno, 10 udarik beroenetatik, ba, azken 9 izan dira beroenak, bai? Eta 9 uda hauen artean, ba, 2020koa eta iazkoa beroenak. Eta esan dugun bezala, ba, uda honek gaindituko ditu. Ba, joera hori segituz, baina seguraski datorren udetan, ba, kondizio beroenak aurkituko ditugu. Beste gauza bat da, ba, regionalki edo eta, bueno, eskualde jakin batean, edo Europan, edo Euskal Herrian, ba, bueno, klima definizioagatik aldakorra dela, eta aldakortasun hori edo desberdintasun horiek, ba, nabaritzen dira, ba, bueno, eskala txiki batean mugitzen baldin bagara. Eta zentzu honetan seguraski, bueno, datorren udan edo datozen udetan seguraski aurkituko ditugu baldintza, ez dakit, hotzagoak, bai? Baina, bueno, joera oso argia da eta seguraski hamarkada honetan, berriro ere errepikatuko dira, ba, bueno, udako, uda honetako halako kondizioak, bai. Claro, baita ere, orain erraten duzun horrekin lotuz, norbaitek pentsatzen ahal du, bueno, pues orduen ere aldaketa klimatikoa ez da hain larria, aizu, uda hau pasatu dugu, bale, pixkat bero egin du, baina bueno, hartu dugu ur pixket eta ya está ere ez da izan hainbertzerako, ez? Baina, claro, pentsatzen dut, akaso arazoa dela nolabait ere hau errepikatzen denean, ez? Claro, baztan, ez? Urte bat edo Pirinioek, ba, akaso pasatzen dizute hola baina, claro, hau gertatzen bada hamarkadan bi edo hiru aldiz, ja aldatu duzu bertako klima, ez da, Pello? Hori da gakoa. Eta, bueno, jendeak ulertu behar du, bueno, zuk, eske oso ongi esan duzun bezala, bai? Errepikatuko dira gero eta maizagoak, halako kondizioak. Beroa, muturreko beroa, muturreko lehorra, eta hor artean, ba, bueno, kriston zaparradak, ur zaparradak, uholdezko euritateak edo euriak, eta, claro, beste, bueno, ur zikloak, nabaritzen du oso modu, argian, halako aldaketak, eta, claro, ez dira egun edo urte guztietan pasatuko, baina segurazki, ba, duela, ez dakit, 50 urtetan, behin bakarrik 20 urtetan, eta Orain, ba, hamarkada bakoitzean, bitan edo hiru aldiz edo bost aldiz. Bai. Eta hoi da zerbait, ba, aldatzen duena erabat bertako ekosistema, ez? Hori da. Gauza bat da pasatzea kolpe bat, bero olatu bat, beste bat da ja hamarkada batean bi edo hiru, horrek ja aldatzen du eszenatokia, ez? Nolabait. Hori da, eta bueno, badaude efektuak, bueno, pues, ur kudeaketan, nekazaritza kudeaketan baita ere, bueno, hirietan egiten dugunarekin harreman handia dago baita ere, ez dakit, landaredi kudeaketarekin baita ere, bueno, lotura dago, eta niretzat, ba, gakoa da egokitzapen estrategiak martxan jartzea, bueno, oso modu azkarrean gainera, bai. Hori, bueno, bertze eztabaida bat da, gaur ez gara horretan sartuko, gaur egingo duguna da, ez, hori, ba, diagnostikoa, pixket, analisia. Horrekin jarraituz, Peio, ikusi genuen, ba, hor, Kantauri isurialdean hemen Nafarroan, izan genuela, pasatu garela, laranja, ez, alerta laranjako, beroagatiko alerta laranjako egoeratik, uholdeengatiko alerta laranjara, ez, mutur batetik bertzera. Eta, bueno, hau ere bai da, ez, aldaketa klimatikoa, hau da, handitzek erraten dute dela kaos klimatiko bat, nolabait ere, ez da simplemente dena bai dela beroago, baizik eta fenomenoak bihurtzen dira muturrekoagoak. Ez dakit, Peio, posible da adibidez orain, ere bai neguan, udazken neguan, de repente izatea uholdeak Nafarroan? Bai, hori da, bueno, zuk esan duzun moduan, hori da beste giltza bat. Klima aldaketaren ondorio ezaugarrienetako bat da, ba, bueno, aldakortasun klimatikoa, handiagoa dela eta klimak nolabait esateko, ba, bueno, errazago dauka, bai, muturreko batetik beste batera pasatzea, bai. Penduloa Hori da, fuerteago hori da. egiten da. Ikusi genuen, adibidez, pasa den abenduan, uste dut abenduaren 9an, izan zela, ba, bueno, azken hamarkadetako, egun, ezetsuena Nafarroan, uholdeak lagunduta, ez bakarrik Baztanen edo Bortzirietan, baizik eta Nafarroa osoan. Datorren neguan ze pasatuko da, ezin dugu esan momentu honetan, baina adibidez, ba, bueno, Mediterraneoko temperatura, oso altua da momentu honetan, eta hau benetako, bueno, erregaia da, adibidez, ekaitzendako, eta, bueno, ikusiko dugu zer gertatzen den, hemen udazkenean edo neguari begira, baina seguraski uholdezko, gertaera bat posiblea da, bai. Nolabait ere egiten ahal du ere rebote efekto Bai, bat, hori ez? da, Mediterraneon, berotzen du handiz, Mediterraneo itsasoa, uda pasatzen da oso bero, baina gero neguan. Bai, eske oraintxe bertan, ba, Mediterraneoko temperatura Karibekoa da, bai? Eta, ez dakit, ba, orkan bat izatea ez da erraza hemen Mediterraneoan, baina ezin dugu alde batera utzi, eh? Klima aldaketak, ba, egiten duena da, ba, hori, halako gertaerak maizagoak suertatzea. Peio, badu zentzu orain errango dudanak, akaso, harrikada bat da, eh? Nolabait ere, 4 urtarotatik ari garela simplifikatzen 2 urtarotara, nolabait ere? Ez dakit, de repente urtaro arras bero bat, ez? Eta gero urtaro bat, arron euritsua eta zaparradekin edo, bueno, hori Bai, zentzurik duen. Agertoki probablea da, hori, bai. Bueno, ba, hortxen efektu horiek, beroarenak, eta horietako ezagunenetako bat izan duguna hemen Nafarroan, zoritxarrez bizi izan duguna hurbiletik, da, ba, suteen kontu hau. Peio, ez dakit, sute hauek, nonbaitetik hasteagatik, entzun dugu, ba, jarri dela fokua handitzetan, uzta biltzeko makinen historian, ez? Zeren jakinda ikerketengatik Nafarroan egon diren suteetako batzuk izan direla, ba, erabiltzeagatik traktoreak eta aperoak uzta biltzeko Belarra biltzeko, seguraski gomendagarria edo arrisku handikoa zen momentuetan, ez? Bai. Pixka bat hau aklaratzen al duzu, Peio? Bai. Nik ez dut ongi ulertzen. Ze lotura du? Ze harreman dago? Kontua da hemen, biltzen zaizkigula, bi gauzak. Alde batetikan, zuk esan duzun moduan, uzte garaia, baina beste aldetikan, eguraldiaren aldetik, infernuko baldintzak. Zergatik? Aipatu dugu, lehortea hemen Nafarroan, batez ere maiatzearen, portaera, bai? Gero, ekainaren 18an, sute handien egunean, 40 graduko temperaturan. Zer gehiago? Kriston, haize boladak, berrogei ez, hirurogei, 70 kilometro orduko, haize boladak oso deskontrolatuak gainera, eta gero ekaitzak, baita ere, tximistak hor daude, eta pizten ahal dituzte baso sute handiak. Hau da, nik, esaten dudan bezala, koktel, esplosiboa edo suntsikorra, bai. Zer gertatzen da hor? Sute txiki bat baldin badago edo txanparta txiki bat aski da, baso sutearen propagazio lehorkorra bat martxan jartzeko. Bakarrik behar da hori, txinparta txiki bat, eta, claro, uzta makinak hor daudenean, eta igual igurtzen dute harri baten kontra, eta txinparta batek salto egiten duenean leku batetik bestera, liatuta dago, eta ekainaren 18an arratsalde horretan hau da, gertatu zena. Guk, baso sute handiak zer esan nahi dugu horrekin? Erretako azalera 500 hektarea baino gehiagokoa, denean, eta kasu horretan, arratsalde horretan, 3 baso sute handiak izan genituen, hau aurrekaririk gabeko egoera da, hemen Nafarroa mailan, baina estatu mailan edo penintsula mailan ikusi dugunez, uda honetan, egoera oso oso, berdintsua izan da, bai, azken finean. Claro, han ohikoagoa da entzutea, ez? Tamaina honetako baso suteak, guk ez genituen inoiz bizi holakoak, ez? Errekorra izan da Nafarroaren kasuan, uste dut, 15.000 hektarea edo 15.000 hektarea, gutxi gora behera, bai. Benetako errekorra, bat da, zentzu horretan, erretako, hektarearen zenbakiari dagokionez, baina baita ere, eta, elkarrizketa honetan ikusi dugu nola eguraldiaren baldintzak apartekoak izan direla, uda honetan, bai. Peio, egun hauetan, normala den bezala, gehiago entzun dire, suhiltzaileen testigantzak, ez, nolabait ere, eta entzun dut, igual Nafarroatik kanpo, baina hala ere merezi du, horretaz solastea, sortu dira holako sute batzuk nolabait ere, gizakiak ezin ditugunak kontrolatu. Hori da. Hau da, ez? Sute batzuk hain handiak, ez dena posible hor, basikamente deus egitea. Eta entzun dut ere 6. generazioko sutez, hitz egitea. Ez dakit, Peio, hortaz zerbait erraten ahal duzun. Bai. Itzaltzeko ahalmena galtzen da. Zergatik? Batez ere suteen lehenengo momentutan propagazioa edo garapena oso, oso suntsikorra, azkarra da eta, erretzen da hainbeste azalera eta hor sortzen da, nolabait esateko bero gune berezia, bai? Zer gertatzen da hor? Halako suteek bere atmosferak nolabait esateko garatzen dutela? Hor normala da, eta hemen, ikusi genuen Iruñerrian, ekainaren 18an, Erreniega. Mendilerroan sortutako sutean ikusi genuen bezala, hor sortu zen, halako hodei erraldoia, hau da, ekaitz hodeiak bezalakoak, eta zergatik hori, prozesu, guk deitzen diogun prozesu konbektiboa sortzen da. Zer da hori? Aire korronteak oso bortitzak dira, zergatik, beroa eskapatu nahi du gorantz, eta zer egiten du suteak hor? Oxigenoa sartzea, baso sutean barrera, eta azkenean, propagazio abiadura oso lehorkorra da, bai? Osea, nolabait ere berrelikatzen den fenomeno bat, ez? Ateratzen da beroa goiti eta oxigeno pila bat barnera. Bai, eta suteak aurkitzen duenean, baso bat eta baso hori, adibidez, vegetazio jarraitutasun oso markatua denean, suteak hor, oso modu azkarrak segitzen du, bai, nolabait esateko, eta itzaltzeko ahalmena, tamalez galtzen da, eta hor, suhiltzaileen lana oso konprometitua bihurtzen da, bai. Hori behin azaldu zigun hitzaldi baten, entzuten nion, ez dakit nola duen izena, Fernando Puig Vilar edo halako ikerlari bat. Ferran Puig, bai. Vilar. Eta berak azaltzen zuen nola aldaketa klimatikoak ze zer ikusi duen honekin, ez? Eta berak erraten zuen, klima idortzerakoan, orduen vegetazioak behar duela gora joan, ez? Mendietan, pixket altitudea goratu, harpatzeko bere klima, eta orduen, nolabait ere vegetazioa ere mugitzen delako, Mugitzen da, bai. ez, bere abiadura, baina mugitzen da, eta orduan egin behar du mendian gora, eta orduan geratzen den guztia azpian, pues da errango genuke kasi-kasi lastoa, eta polbora, ez, erretzeko, pixket modu horretatik azaltzen Hori da, bai, hori da landarediaren aldaketa argi bat, eta kontua da, hemen, ez da aldaketa bakarra, eske aldaketa asko daude, gutxienez, vegetazioari edo eta landa kudeaketari dagokionez, eta dena elkarrekin, eta klima aldaketa hor bultzatzen, bai. Eta gero banuen Peio nik galdera bat, hola, nere harrikada bat zena, baina ja kameratik kanpo azaldu nauzu ez dela guztiz horrela, nik galdetu behar nizun hori, aldaketa klimatikoarekin akaso hezetasun gehiago dagoela atmosferan, ez? Nolabait ere, lurrun gehiago dagoelako, eta lurrun gehiago egoterakoan atmosferan horrek akaso sortzen ari duela haize gehiago, eta haize horiek nolabait ere hauspotu suak gehiago, baino zuk erraten zenuen gehiago baduela zer ikusteko atmosfera lehorra dagoela, ez? Bai, bai, suteen kasuan, bai, hor, gako bat da, atmosferaren lehortasuna, baina zuk esan duzun moduan, atmosfera beroagoan, aireak hartzen ahal duen, ur lurruna handiagoa da. Eta adibidez, uholdezko eurien, probabilitatea handitu eginen da. Hori beste arazo bat da, nik uste dut, hasi garela pixka bat ikusten halako portaerak, baina, claro, hemen kezkarriena zer da? Eredu klimatikoek esaten digutena. Orain, larrialdi klimatikoa, mundu mailan batez ere, gorako mailan dago, baina seguraski ez dugu ezer ikusi eta datozen hamarkadetan krisia edo larrialdia, nolabait esateko segituko duela bizkortzen eta lastertzen da. Hau da, kezkarriena. Gainera, krisi klimatikoa ez dago bakarra, ez da bakarra. Hor dago adibidez, ez dakit, biodibertsitatearen galera, krisi energetikoa, baliabideen krisia, Eta dena elkarrekin. Eta lehen erraten zenuen koktel, ez? Hori da, bai. Ni oso kezkatua nago zentzu honetan, eta ikusiko dugu zer gertatzen den hurrengo urtetan eta datozen hamarkadetan batez ere, bai. Beldurra ematen dizu pixkat etorkizunera begiratzeak, Peio? A ber, nik uste dut egoera kezkagarria edo larria dela. Zuk esan duzu moduan, ezin duzu erori, edo ezin zara erori alarmismo batean, baina situazio edo egoera benetako, bueno, larrialdizko egoera da, bai. Uste duzu normalki ez garela, uste duzu ez garela kontzienteegi horretaz herritarren gehiengoak? Bueno, eske, claro, a ber, segunetan, zuk halako fenomeno baten ondorioak pairatzen baldin badituzu, baina seguraski, kontzienteagoa bihurtuko zara, baina, claro, hemen hirietan, pues igual ez dugu hainbeste modurik, edo modu argirik ikusten, bai, baina azken finean, bueno, ondorioak nabarituko ditugu modu batean edo bestean, bai. Eta hirietan ere bai, Peio, justo erraten duzuna, zeren bero olatuen fenomenoak ere hirietan badut uste, modu berezian eragiten duela, ez? Erraten genuena, bero olatuak, aipatu dugu suteetan baduen eragina, ur eskaxian baduen eragina, baina bertze fenomeno bat, bertze kalteetako bat da osasunean zuzenean izaten ahal dituen arazoak, ez? Hor, ezaguna da 2003an Parisen uste dut egon zela bero olatu bat ikaragarria eta egon zirela, ez banago oker, 10.000 hildako edo, bueno, ba, ez, zifra bat, bereziki altua eta esageratua, eta honek badu ikusteko hirietan gertatzen den, klima uharte edo bero uharte fenomenoarekin, ez? Peio, zer da hau? Bai. Bueno, kontuan hartu behar dugu azken hamarkadetan, bueno, hiriak handitu egin direla, eta horretarako zer behar da? Bueno, pues, adibidez, kaletarako, asfaltoa, eraikinetarako, hormigoia eta material hauek zer egiten dute? Bero gehiago xurgatzen dute eta material hauek gainera, bero ahalmen handia dute. Hau zer esan nahi dut horrekin, hiriek, bero hau galdu behar dute gauean eta kostatzen zaie hiriei gehiago. Eta horrek sortzen du edo eragiten du, temperatura altuagoak izatea, bere ingurukoekin alderatuta edo konparatuta. Hau da, bero edo bero uhartean fenomenoa, bai. Claro, azkenean da jartzea bezala, ez, baso baten erdian demagun ikaragarrizko metalezko plaka bat. Claro, metalezko plaka horrek hartuko du bai edo bai kristoin temperatura, eta gero joango da botatzen beroa, ez, temperatura jaisten denean, eta hori da gertatzen dena, ez, gero gauean hasten dela botatzen beroa, eta neri pasatzen zait, ez dago modurik lo egiteko, ez? Da zerbait agobiatzen duena handi, zer egiten duzula leihoa gauean, eta ez, eske ez da sartzen hotzik, ez? Hori da. Eta hori, horrek badu, hori da uharte, bero uhartearen pixkat fenomeno hori, ez? Bai, eta guk aipatu dugun moduan, osasunerako, oso kaltegarria da, eta tamalez uda honetan ari gara ikusten nola mortalitate estadistika, handitu egin dela, ez bakarrik hemen Nafarroan, baizik eta Europa mailan, Estatu Batuetako, hegoaldean, kriston bero olatuak ere sufritu dituzten, Txinan gauza bera, Indian gauza bera, Arabian gauza bera, eta azken finean, osasunerako klima aldaketaren ondorioak zuzenak edo ez zuzenak, baina ondorioak oso oso larriak dira baita ere. Niri gainera gauza bat hola beti geratu zitzaidala memorian erraten zuten, claro, gorputzak egunez, ez, nolabait ere aguantatzen ahal duela bero hori, baina gero behar du momenturen batean, ez, 24 ordu horietan behar du momentu bat refrigeratzeko. Eta hori, barkatu, izaten da gaua, normalki, ez? Baina, claro, gauean ezin baduzu refrigeratu, ba hor etortzen dira osasun arazo larrienak, ez? Eta, bai, osea, gelditu zitzaidan buruan, zeren, bueno, gero pentsatzen duzu, eta egia da, osea, egiten baditu 42 gradu ere, ez dakit nolabait ere babesten ahal zara, ez? Gorputza gogorra da zentzu horretan, kolpeak aguantatzen ditu, baina, claro, gero behar du momenturen bat, Hori da. hotza, hotz momentu bat, jaisteko tenperatura. Bai, eta berriro ere, bueno, ildo berean jarraituz, ba, claro, bero olatuen kontua 3 egunetakoa kontua baldin bada, ba, bueno, ongi, pasatzen ahal da, baina, claro, 2 asteko kriston beroarekin, ba, claro, gure organismoak eta gure gorputzak, ba, ezin dira, nolabait esateko, ba, egokitu, bai, kriston bero horretara. Eta, bueno, zaharren kasuan, ba, claro, askoz okerragoa, bai? Claro, hori da. Bereziki zaurgarriak, ba, adineko pertsona horiek. Pello, hemen utziko dugu, bakarrik azkeneko galdera motz bat egingo dizut. Nafarroa, etorkizunean. Toki gogorra izango da bizitzeko zure ustez? Akaso gogorregia? Gogorregia, claro, pf, ez dakit, ez dakit. A ber, nik argi daukat egokitu behar dugula, sektore askotan, gainera, ez bakarrik osasun, alderdian, baizik eta, bueno, pues hori esan dugun bezala, ur kudeaketan, ur kudeaketa berria, behar dugu, edo nekazaritzari dagokionez, ba, bueno, mahai gainean gauza asko jarri behar dira, eta seguraski hau dela gakoa, bai. Gogorregia ez dakigu, ez dakigu. A ber, badago agertoki, klimatikoak, benetako, bueno, katastrofikoak, direla. Ezin dugu, gaur egun, ba, esan hau gertatuko den hemendik bi hamarkadetara, pasatzea, edo 8 hamarkadetara. Baina nik uste dut, ba, bueno, kezkatuak, egoteko zergatiak edo arrazoiak, bueno, baditugula, bai. Ba, ikusten duzuenez, bueno, ba, gure bizimodua aldatu da eta aldatuko da, hori argi izan behar dugu, eta akaso, ba, Pellok lehen erraten zuen bezala, ba, uste baino kezkagarriagoa da, akaso ez gara konturatzen handitzetan, bakoitza gure munduan gaudelako, ba, gure eguneroko zereginekin, baino, bueno, ba, akaso egiazki serio hartu beharko genukeen kontu hau, eta Pellok erraten zuen bezala, adaptazioan, ba, fokua jarri. Gaur ez gara sartu horretan, baino, ba, Pello Oriari esker egin dugu diagnostiko hori. Pello, mila esker handiz eta, bueno, ba, erran behar nizun segitu notizia txarrak ematen, baina, bueno, ez, segi behintzat ere orain gozatzen piszinara pixka joaten, Pello. Bai, mila esker eta, bueno, nahi duzuen arte. Bai. Ikus ditzagun Iruña herriko udaletako albisteak. Atarrabian emakumeentzako ahalduntze eskolako kurtsoa atera dute eta izen ematea irailaren 15etik 30era izanen da. Hausnarketarako eta elkartrukerako, prestakuntzarako eta sentsibilizaziorako gunea izan nahi du. Emakumeek emakume izateagatik jasaten dituzten diskriminazioak ulertu, aztertu eta haien aurka borrokatzeko. Zentzu horretan tailer ezberdinak prestatu dituzte Qigong tailerra, biodantza, norberaren pelbis zorua ezagutu eta zaintzeko ikastaroa eta emakumeak plaza publikoan solasten ikasteko tailerra. Bertzalde Atarrabian udalak Aldez aurreko hitzordu sistema bat aktibatu du udalaren webgunetik, hainbat udal teknikariren arretarako. Sistema horren bidez, data eta ordua eska daitezke, alkateak ez ezik, hainbat udal teknikarik ere arreta eman diezaioten. Zizur Nagusian aste honetan hasi dira Ardoi urbanizazioko Emakumearen plazako haur parkearen estalkiko lanak. Inbertsio honek 80.000 euroko diru laguntza izango du, Geroa Baik 2022ko Nafarroako aurrekontuei egindako aurrekontu zuzenketatik datorrena. Eta Zizur Nagusiko 18. aire zabaleko pintura lehiaketa irailaren 4ean igandea izango da, 10etatik 5etara. Lehiaketaren irizpideak udalaren webgunean daude ikusgai. Iruñean Flamenco on Firek zabalduko du zinemaldia 4 dokumental eta 4 mahai ingururekin, Kondestablen, ortzegunetik igandere. Saioak eguneko 6etan hasiko dira eta sarrera librea izango da lekua bete arte. Horrez gain, irabazi asmorik gabeko 55 erakundek 340.000 euro hartuko dituzte desgaitasun, mendekotasun eta gizarteratze programetarako, gizarte ekintzako jardueretarako. Laguntzen udal deialdi honen helburua da integrazio, aukera berdintasuna edota kalteberatasun egoeran tratamendua bultzatzeko. Eta udalak 2022/23 ikasturterako martxan izeneko programa eskainiko du 65 urtetik gorako pertsonen osasuna hobetzeko jarduera fisikoarekin eta memorialarekin. Azkenik, udaletxeko aurrealdea fuksia kolorez argiztatuko da igande honetan Turner sindromearen munduko eguna ospatzeko. Hauxen izan duzue dena gaurkoz magazinean, asteburua gozatzera goaz eta astelehenean hemen egonen gara lanean beti bezala. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.